ber. Aupa egunon, ni Maite naz, Bermiotarra, eta gaur nator hidrotipi proiektua orkestera. Hidrotipi proiektua, izenak berak esaten dauele, ez da hidro, lehen handerrek esaten zauena, hidro ura, uran inguruko energia sormena. Eta, orain, hurrengo diapositibatan garatuko zer dan hidrotipi. Hidrotipi, zer da? Hidro, horre esan dugu moduen da, energia sortu uran bidez, uran bidez erreketan. Eta, proiektu honen helburua da, ez sortzea estruktura berriak energia sortzeko ibaietan, baizik eta dauden egiturak iztea, sortzeko energia, mini hidraulika erabiliz. Hau da, badakizute Euskal Herrian daukagula ondare izugarria ibaietan. Ondarea, esaten dute, orain 4.000 urte erabiltzen ziela errotak garia ohitzeko, ezta? Eta daukagu, horren ondaredan estruktura pila bat ibaietan, baina badaukagu bebai ferreriak izan dienak, industria bere garaian, eta gero 19. mendearen amaieran hasi zen garatzen mini hidroelektrika. Mini hidroelektrika izango litzateke ibaietan energia sortzeko, baina kantitate txikian. Mini hidraulikoa zehaztuko detala 10 megabati baino txikiagoa. Orduan, historia hau kontutan eukita, zer gertatzen da, nondik sortu da proiektu hau? Sortu da, zergaitik, gure ibaietan dauzkagu egitura asko, historia horti datorrenak. Azkenean, gure industria, ferreriak, aria oitzekoak horrek alde batera utzi dugu, industria garatu delako gehiago, eta gero, elektrizitatea sortzeko mini hidraulikoak egon dienak, kendu dira momentu batian etorri dalako petrolioa, etorri da bebai, beste kompetentzia egiten zioten beste energia batzuk eta beste eredu batzuk, zentralizatuagoak, hori esan behar dugu bebai, eta zer gertatu da, daudela pila bat abandonatuta. Eta orduan, ikuste dugu beharra, eta bebai dago beharra, energia sortzeko, Euskal Herrian, dependentzia asko daukagu, lehen Krisek esan dagoen moduan, eta orduan, dependentzia hori aldatzeko, behar dugu energia mota ezberdinak. Orduan, nola sortu dezakegu energia hidroelektrikoa ibaietan eragin gutxiena sortuz, daukaguna erabiliz. Orduan, esan behar dela proiektu bat, Euroregion proiektu bat, Euroregion da, Akitania, iparralde, Nafarroa eta Euskal Herria. Eta gero, horregatik gaude elkarlanean, Goiener, Nafarkop eta Aiener. Iener da gure kidea iparraldekoa, eta oso posi gaude bebai eurekin parte hartzeko, gure lez kooperatiba energetiko bat, eta hor gaude, eurek eramaten dute iparraldeko partia. Helburuak proiektuarenak, apurtxu betia, esan dutxu ezin txuti zen, baina daukagu, alde batetik, energia berriztagarria sortzea, modu jasangarri batian, dauen egitura erabiliz. Dauen egitura erabiliz, ondarea errespetatuz. Hau da, ondarea errespetatuz, berreskuratuz, daukagu pila bat errota oso politak, berreskuratu alditugunak, eta era berean energia sortu. Bestalde batetik, klimatikoen inguruan, jendia bebai mentalizatu, sentsibilizatu, apurtxuet energia berriztagarria sortu aldela eta modu ezberdinean. Eta betiko moduan, Goienerren oso garrantzitsu daena, pertsonak erdialdean jarrita. Pertsonak erdialdean jarrita, hidrotipiren helburua da bebai komunitate energetikoak sortzea, eta hori eredua gaude lantzen, eta posible bada, hori gustatuko litzaiguke egitea, berreskuratu errotak, baina komunitateak sortuz. Baita izango dut, hidrotipiren helburua da ikerketa lana. Gero etorriko da, sormen prozesua, baina hemen egiten gaudena da, ikertu gero hori alizateko egin. Helburu guzti honek, gero praktikara eramateko. Baina lehenengo, ondo aztertu behar dugu gaia. Eta hori gaude egiten. Orain arte egin deguna, gehien bat izan da,
informazioa batu. Hemen ikusten dugu informazio horretatik batu dugun 154 puntu. Baina presa, errota, mota ezberdinetako infrastruktura hidroelektrikoa, o hidroa esango litzateke, ez elektrikoa kasu guztietan. Baina potentziala daukana mini hidraulika proiektu bat garatzeko. Orduan ikusten dezute gutxi gora bera dago banatuta leku guztitatik. Ikusten da, ibaia dauden tokietan, zuek ezagutuko dezuen eskualdetan behintzat, basoaz ibiltzen menditik eta leku guztitatik ikusten dira egiturak. Hemen gehien bat, aukeratzeko, aukidegu kontutan irizpide ezberdinak. Alde batetik dago parte teknikoa, zergatik garrantzitsua da, errota horrek gaitasuna aukiteko sortzeko kantitate bat. Esan dugu mini hidraulikoak muga bat daukala potentzialana, baina horraldu behar gara bai. Orduan parte teknikoa. Hori kalkulatzen dugu kaudala, ur kantitatea eta saltoaren altuera jakinda. Eta gero bai garrantzitsua, alde inguru giroaldia bai kontutan eukiten gaude. Horre espazio babestuetan badaude, Natura 2000 espazioetan, hori esan behar dut bai, aprobetxatzen dut esateko, hidrotipin hori oso barneratuta daukagura, ingurugune partia, badakigu hidroelektrikan hori dela parte igual erronka handiena, eta horregatik berreskuratzen daukaguna, eta zaiatzen ari gara bai ikusten nola sortu alik eta eragin gutxiena ibaietan. Hori alde batetik ingurugune parametroak. Eta gero beste parametro batzuk dira administratiboak, legedi aldetik, bai judizialak, hor gaude informazioa batzen. Hemen, jarri dut adibide bat, apurtzuela burbilduz, daukagun parametro guzti horrek, ikusten dezute horre Gares herrian dagoen arga inguruan dagoen errota bat, eta hor ikusten dezute, esan dezuten dizuedan parametro batzuk, altura de salto, 10 metro, eta potentzia elektrikoa kalkulatuta, eta kaudal historikoa. Hemen falta da litro, baina eta hola junkara batzen informazioa puntu bakoitzeko. Esan dizudan moduan daukagu 154 puntu orain, eta orain gaudena egiten da aukeratu leku guzti horretatik filtroak egin eta aukeratu zeintzu daukaten potentzial gehiago. Kontutan izan da ezendako parametroak. Eta gero parte ekonomikoa, soziala, hor gaude, orain hau esan da lehenengo hausnarketa, orokorrean batzeko puntu asko, eta orain bigarren hausnarketan gaude informazio gehiago batzen, eta administrazioekin hitz egiten, eta batzuetan bertara lekura juten bai, realitatean askotan baldatzen dielako bai gauzak. Eta nola parte hartu dezakezue, oso pozik hau, zergaitik sortu dugu oso herramienta polit bat, dagoena web horri honetan. Herramienta honetan ikusten da, orain arte identifikatu dugun leku guztiak, bertan ikusi dezakezue bai informazioa leku bakoitzeko, ez daukagun informazio guztia, dago laburtuta, baina kuriositatea badaukazute, aldez dute ikusi. Eta daukazuta aukera parte hartzeko, esan dako moduan, zuen herrietan eta hirietan ezagutzen badezute lekuren bat interesgarria izan daitekela berreskuratzea energia sortzeko, hemen, web horri honetan, web horri horren hasieran dago bisorea, eta amaieran egongo litzateke formulario hau. Eskatzen du izena bizenak, posta elektronikoa, telefonoa, hau da zuen kontaktuak izateko. Eta gero, errotaren izena, latitude eta longitudea eta salpena. Posible izateko guztia, aktibo ero ondo funtzionatzeko dena bete behar da.
Azalpena ez da askorik izan behar, baina gehien bat azalpena da, zergaitik normalean, guneko jendiak hobeto ezagutzen dezute tokiari buruz eta arrotari buruz, orduan, guretzako baliagarria da, informazio hori eukitia. Eta, hori da, apurtxu bete, orain arte, badakit batzuek ibiltzaretela erabiltzen erraminta, eukidegu arazo pilo bat, hasieran, baina listo, ja ondo dabil, eta, animatzen zaituztet parte hartzera. Eta, ja, eskerrik asko, eta, dozen galderakin, posik hemen zuei erantzuteko.